bigarren eguna daramagu ahotsa grabatzen, eta beti sortzen dira zailtasun desberdinak, adibidez, erritmo aldetikan letrak enkajatu beharra, afinazioa ez dela nire fuertia. Eta, bueno, oinalare pixkanaka ateatzen egia, eta ni oso gustora emaitzarekin. Gaur Sabizelan etorri da estudiora, kanta baten kolaboratzera Trikitisakin, eta oso eskertuta, zeren olako musikari ez inguratzea privilegio handia da. Baita ere bila da Ferminen taleko haizeak etorriko dira,